emakumeonganako indarkeriaren, genero indarkeriaren ukazioaren, negazionismoaren garaiaren atarian izango ote gara. Beralakoan erantzun gehiago gaur asteartea ez da amairu, joan den astekoa zen hori, baina gaur asteartea izanik, Ane, Lindane geurean dugu Bilbotik zuzenean. Oraingoan Bilbotik, Ane, zer moduz? Oraingoan, bai, Bilbora iritsi naiz azkenekoz, eta oso ondo, baina Bilbora iritsi bezain pronto morenoak endu izan zait, zerako eguraldi kaskarrako Bilbon merpede. Izan ere badakizue, Ane, Lindaneren bidaia zuzenan jarraitu ahal izan duela, kolpez kolpe antenatik albistegiak, izan ere, okerrez banaiz zuzendu nazazu bestela. Bilbotik Iruñera, Iruñetik autoestopez Argueda Saldera, bizikleta hartu, bardea zeharkatu, eta Nafarroako paraje ezberdinetan barrena, hanka bat, Aragoin jarri, berriz ere itzuli, Nafarroaren herribera alde bat behintzat ezagutzeko parada izan duzu. Bai, autostope eginez gainera, eta zoragarria da, autostope egitea, ze horrela gainera bertako jendea ezagutzen duzu, eta bertatik biltzen da jendeare, bai, eta mundu guztiarekin hitz egiteko aukera daukazu, eta zoragarria da. Bai, Nafarroa sakonago ezagutzen dudala esan dezaket oraintxe bertan. Badakizu beraz, bakarrik bidaiatzea eta autogestionatuta, esportatzeko edota elkarbanatzeko ideia bada, opor hauetarako, guztiok ez dugu eta sosik bidaia ambiziosoak egiteko eta bertatik bertara azenolako parajeak eta bizipenak. Aktualitateari helduz, atarikoan aipatzen genuen, aro negazionista batean bizi ote gara, emakumeonganako indarkeria, jazarpena, oroar eskuina, muturra, bereziki, badirudi emakumeon aurka sutsuki badatorrela, azken albisteak entzun ditugu, gaur sare sozialetan esate baterako, herrialde katalanetan, Elx herrian, berdintasun zinegotzi edota orain familia antolaketa zinegotzi izango dena Vox alderdiko emakume antiabortista bat izango dela, hori adibide gisa jarriko dugu, baina badirudi alderdi popularrak Valentzian zuen adostasun hori Extremaduran ez duela lortu, gaitzerdi, gerra zibilean alako sarraskia egin zuen alderdi bera, Extremadurako gobernuan ikuste askorentzako negarre egiteko arrazoi ere izango zelako. Edo nola ere, sare sozialetan dinamiko segitzen duan Lindanek eta zer berrera eskuratu duzu, interbiu aldizkari askok ezagutuko dute, baina halako titular provokatzaileak historia honetan zehar eskaini izan dizkigu, ezta, Ane? Bai, hala da, interbiu azal horretan agertzen da, matxismoak edo hobe esan da, senarrek, bere garaiko titular bat da, senarrek etak baino gehiago hiltzen zuela. Eta hiltzen duela oraindik ere, noski baietz, eta ez da existitzen, eta senarrak oraindik ere zoritxarrez existitu egiten dira. Eta bai, halako titular provokatzaileak zituzten, azal nahiko provokatzaileak zituzten, eta egi borobilak esaten zituzten ere bai. Oindala ez askuste atzo bertan, aktore batek esan zuela, matxismoak etak baino gehiago hiltzen duela, eta gero barkamena eskatu behar izan du, barkamena oso modu ironikoan eskatu du, noski, baina egi borobila esaten ari zen, baina askok, harritu egin dira hori esan izan duelako. Akaso bizi batzuk bestek baina balio gehiago izan dezaketelako, horren adibide izan genezake gaur gainera, errefuxiatuen nazioarteko eguna izaki, Mediterranear itsasoa, esan genezake mundu mailako hobi komun handienetarikoa dela, atzean rankinean bigarrena, erorien arana, baina Mediterranear itsasoa aurretik askogatik gainera zoritxarrez, edota Afrikarekin muga horretan, ikusi izan ditugun, ez eta Marlaska ministroak ezkutatu nahi izan, nolako tratua jasotzen duten, eta zenbait erailketa gertatu diren muga igarotzen ari diren gizaki horien egoera, tragedia egoera horretan. Zer nolako irakurketa egin dezake? Sare sozialetan irudi interesgarriak ikusi ditugu. Gernika, Mediterranear itsasoan esate baterako. Bai, Marlaskari buruz gauza asko esan daitezke, baina hori da, azken mola honetan gauza larrienetako bat, behar bada, berak esan edo egin izan duen larrienetarikoa. Baina, bai, Mediterranear itsasoan etorkinak egiten dira, gerra eta gosetik iesi
ies egiten dutenak ito egiten dira, eta inork ez da haiengana joaten haien gorpua bilatzera eta haiek erreskatatzera, baina ezke oindala gitxi, atzo edo direla bi egun uste dut, submarino bat, aberatsez beteriko submarino bat jeitxitzen Titanic, urperatutako Titanic itxasontziari bisita egitera, eta submarino hori desagertu eginda, eta mundu guztia dabil submarino horren bila. Bederatzi aberats puta sartu ziren hor, mesedez. Tontoaren egiten baduzu, igual hile egingo zara. Eta ez dakit zergatik, baina aberatsen bizitzak badirudi, ez dakit, aprotxu bat gehiago merezi dutela pena, ez? Bapatean bai, errekurtsoak badaude, alako tontolapikoak bilatzeko, ez? Itxasoan hor, auskalo non egongo diren, danok dakigu ja aspalianik hile egin direla, mesedez. Errekurtso horiek, benetan, gerretatik eta gozetetatik ies egiten dutenentzako izan beharko lirateke, eta ez alako tontolapikoentzako, mesedez. Nola jaisten zara horra, hombre? Te vas a ahogar, tontao. Ezberdintasuna izango da, akaso, bizitza batzuk aseguratuta daudela, eta beste batzuk aldiz, ez? Greziako kasua gainera bereziki lazgarria izan da, irudiak agertu ahala, ikusi ahal izan delako, konprobatu ahal izan delako, azken tragedia horren eragilea, akaso etzela itsasoa bera soilik izan, baizik eta inguruan zeuden polizia eta militarrek laguntzarik ez eskaini izana ere besteak beste. Badakigu mundua ez dela justua, baina badira, hiritarrak behintzat zorionez, baten eta bestean, Bilboko kaletan ikusi ditugu esate baterako, errefuxiatuen eskubien aldeko manifestazioetan, hainbat eta hainbat izan dira, kalera atera diren herritarrak, gaur, errefuxiatuen nazioarteko eguna izanik, besteak beste zehar bezalako elkargo eta fundazioek deitutan. Gauzak honela, Manteroen movida hau, Bilbokoa, deigarria izan da, ezta? Gainera deskubritu genuen, hain zuzen ere, Manteroen sindikatuko ordezkariek, hain justu ere, atzo, topaketa batzutan hitza hartzen zutela, elikadura burujabetza, tira, babestutako topaketa, erakunde publikoak babestutako topaketa bat, eta asteburuan berriz, azenolako saltsa izan dena, Bilboko alde zaharrean, bai, lurrean jarrita, euren salmenta lanean ari zirenen aurka oldartu dela udaltzaingoa, baina, deigarria, bizilagun bat baina gehiago, udaltzainei oldartu zaiela. Bai, hau ez da gertatzen den lehen aldia, askotan, behin baino gehiagotan gertatu izan da, azkeneko bolada honetan ez zen halakorik gertatzen zorionez, baina berri hori gertatu izan da, eta jendeak berriz ere halako erantzuna izan du. Azken finean Bilbo oso hiri solidarioa da, eta, klase kontzientzia daukagu, eta badakigu Manteroen gandik asko zer hurbilago gaudela poliziaren gandik baino. Eta bai, poliziek atxilotzen saiatu dira, edo haien zera saldu behar zituzten goza guzti horiek kentzen saiatu izan dira, jendea oldartu egin zaie, jendea kontra egin izan die, auzotarrek kontra egin izan diote, eta gauza horrela izan behar dira. Eta, nik uste dut hau nahiko argi dagoela edo nahiko lotura zehatz bat duela Bilbon gertatuko den beste gauzatxoren batekin, ez? Badirudi alkateak, txerrendulan ibiltzen ez dakien gure alkate maiteak, telefono deitxo bat egin izan diela munipei eta esan die, mesedez, garbitu Bilboko kaleak, Bilboko kaleetatik behar bada turra pasako da. Eta nik uste dut guzti hori dagoela, justo Manteroak, atxilotu edo Manteroak izorratu nahi izana honen atzean. Baina bai, zorionez, elkarretaratzeak egon dira, eta elkartasun handia dago, eta bai, aurpegia emon dute auzotarrek. Ikusi zaitugu, irrikaz, ongi etorri, Bike Countryra kanpaina hori oso gogoko duzula, imaginatzen genuen, alako kanpaina jokosoa aintzat hartuta, zer ez du ikusiko turraren etorreraren arira, Euskal Herriak goitibera baldintzatuko duela zalantzarik ez dugu. Ikurrina korporatiboak batetik baditugu Jaurlaritzak, EITBek eta Kutxabankek elkarrekin babestutako ikurrinak logo eta guzti, hori ez egin daiteken ere, eta are gutxiago erakunde publiko baten eskuti, baina tira, ikur korporatibo, baina esan dezagun legislatutako bati eranztea
ez dakit, Jaurlaritzaren kanpaina bat nahiko goza larria izan daitekela, hori ere aztertzea litzateke. Tira, edo nola ere, badakigu pasioz segitzen duzula, Turraren kontu guzti hau, nola ulertu behar dugu Ikurriñarena egia da, sare sozialetan zure iritzia, bineten bidez, baina zerbait adierazi nahi izan duzula. Hane, zer da adierazi nahi izan duzun hori? Bueno, a ber, Turraren kontra pertsona asko gaude, ez dugu Tur hau nahi. Izan ere, nik uste nuen, hemen egoalden gure borroka zela hau ez dela Espainia esatea, ez? Eta iparraldekoen kontua zela hau ez da Frantzia esatea, baina orain ere gure borroka da hau ez da Espainia ez da Frantzia ere esatea, ez? Turra emetik pasatuko da, ez dute zer zubertzen, zergatik pasatuko da Turra emetik, mesedez mugatik alde honetara, zer da hau, ez? Hori hasteko. Eta, Turraren kontra pertsona asko gaude, zer badako Turraren atzean zer dagoen, eta zelako kalteara egiten dina, ez? Baina batzuek esan dute, ostra, badaukagu ideia oso on bat Turrari, gure gaitzespena adierazteko. Badakigu, zer egin behar dugun. Balkoietan Ikurriñak jarriko ditugu. Eta gero Turraren alde daudenek esan dute, guk egingo dugu gauza bat Turraren alde gaudela adierazteko, balkoietan Ikurriñak jarriko ditugu. Eta nola ezberdinduko ditugu Ikurriña horiek? Nola jakingo dut nik nire auzoko batek Turraren aldea la kontra dagoela, Ikurriña bat jarri izan badu. Karo, konfusio ditzela eragiten ditonek, mesedez, bota txintxetak, Turraren kontra balen batzade, bota txintxetak, txintxeta da bide bakar. Hane, ondo ulertu dizugu, beraz, gauza zer da, eta nola jakin genezak zer da, akaso Euskal Gobernuaren, Jaurlaritzaren kezka da Ikurriña urte batzutan zehar agian zertxo eta ahaztua izan dela, selekzioen afera nahiko hilda gonda momentu batzutan, erakunde publikoei dagokien mintzat, eta akaso sektore independentistena, ezkerrekoena izan dela Ikurriñarekin lotu izan dena, eta orain bestelako toke korporatibo bat, ezker abertzalari kendu nahi dio Ikurriña, Jaurlaritzak, zure binetei begira, ari naiz, horixe ote den zure mezua edo... Ikur antifasista baina aratago izatea Ikurriña, ezta? Nire binetekin adirazi nahi dudana da behar badalako keinu simbolikoak ez direla hain eraginkorrak. Benetan, min erreala eragingo duen gauza baten kontra. Nik uste dut, Ikurriñak jarri, noski bai, ni Ikurriñaren lehenago, baina nik uste dut asko zer eraginkorragoa izango litzatekela kaleak mostea eta txintxetak botatzea. Ikurriñarekin, bale, baina txintxetak botako bon! Eta azken pinean, instituzioek egin izan dutena hori, Kutxabanken Ikurriñaren gainean jartzearena da hori, ez da estaba hecho, hau Madrilen egin izan zuten, Vodafone Sol metro geltokiarekin, eta, hau da kapitalismoaren bidea, hau da gure kapitalismo maitearen bidea, alako guztionak diren ikur eta tokietan, haien ikur eta haien simboloak jartzea, haienak direlako azken finean, kapitalismoak edo zer eroz dezakelako. Ez, Ikurriña gurea da. Tira, kontraesanen mundu honetan igerian edo nola ere ikusiko dugu, ziur gara gainera, Euskal Herriko zoko eta bazter ugari ikusiko ditugula Ikurriñaz josita, herritar ugari gerturatuko dira errepide bazterrera, festagunare izango delako, ze askotan festari ez esatea ere, badakit festival handien edo makrofestival monopolizatuen aurkare bazaudela, baina batzutan iesbideren bat ere bilatu beharra dago, eta tira, kontraesan horretan ari direnei ere gure barkamena ere eskainiko diogu. Nik ulertzen dut, niri jaia, ni gauzak ez ospatzea asko kostatzen zait. Ni ia edo zer ospatzeko gai naiz, baina batzutak nigo aguantatu behar naiz, ospatuko duke baina dut. Ederki, ospatzekoa. Ez dakit benetan ospatzekoa den, baina aipamen hau ere egin nahi genion ikusi gulako edabidietan, lerro buruen artean, nola Tenerifen alako keinu bat egin dioten euskal kulturari. Coca-Cola eta mahastien arteko iribide bati euskal izen bat jarri nahi izan diote. Eta deigarria gainera, Kalimotxo, Teixarekin ere jarri izan dutela, detaile bat izan da, ezta? Izki edo grafia espainieraz, baina euskaraz ere bai. Nola ulertu behar da. Ze ideia diziratxu? Burbuila duen izan da.
Askotan esaten da kalimotxoa euskal invento bat dela, eta bai bada, ez? Izen horrekin behintzat hemen Euskal Herrian asmatu zelako, ez? Izan ere Portu Zaharreko jaietan, asmatu izan zen kalimotxoa izen horrekin. Nik uste dut askori, hori baino lehenago, askori bururatu zitzaiela Ardaua eta Coca-Cola edo alakoak nahastea. Orduan, behar bada gure asmakizuna da, guai, baina guztiz ez da ere, orduan, niri ondo iruditzen zai, kalimotxoa ospatu behar da ere bai, eta kalimotxoa teisarekin batez ere ospatu behar da. Osongi, akaso beraz Tenerife aldera joateko aitzakia bat izan daitekez, baten bat erakarriko baldin badu kale hau, ez dugu zalantzarik Euskaldunen bat edo beste, udara honetan, Tenerifetik pasako dela. Sare sozialen aro honetan gainera, ziur, arrazki bat baina gehiago aurkituko dugula. Nik behintzat, personalki ez daukat zalantzarik. Ni saiatuko naiz Tenerifera joaten barko stop eginez. Hori egingo dut. Hori izango da nire hurrengo udarako helburua. Barko stop egitea Tenerifera eta argazki bat egin Kalimotxo kalearekin. Ederki, kolpez kolpe Antenatika eta albisteiak babestutakoa bilatuko dugu. Sosa Iturriren bat, akaso ikurrina geuk ere salduko dugu, geure irudi korporatibo eta guzti, eta alaxe etorriko dira, udarako kontuak. Anelindane, mila esker, plazer bat, beste astarte bat gurean izateagatik. Ea, datorrenean jarraituko dugu turari buruz izketan, ez pentsa libratuko zarenik. Zelako turra, mesedez. Gabon pasa, aio, eskerrik asko. Agur!